deituta. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta mendik eta ordu biterdiak bitartean, Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 29 ditu gaur, aste azkena da, eta biharkoan, Gasteizko Mercedeseko greba bateratuarekin bat egingo dute ere, Bizkaiko zein Arabako metalgintzako grebek. Izan ere, metaleko langileek greba eta mobilizazio deialdeekin jarraitzen dute, hitzarmen kolektiboaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzeko, eta soldaten igoera, KPIaren igoera baino altuagoa izatea askatzeko, beste proposamen batzuen artean. Iratze Azkue, Lab Sindikatuko metaleko arduradunarekin bat egingo dugu egoeraren berri emateko. Eguerdion, Iratze. Eguerdion. Aipatu dugu ez da hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko saiakerak egiten ari zaretela, patronalarekin, patronalarekin harremanetan zaretela, proposamen bat bidali zenietela, baina ura ukatu egin zuela, uko egin ziola proposamen horri, eta ez hori bakarrik, gaur ere biltzekoak zinetela berarekin, baina bilera bertan bera gelditu dela salatu duzu. Zer gertatu da? Arabaren kasuan gertatu duen izan da, zuk esan duzun bezala, sindikatuko gazten elkarteko, erabaki genuen plataforma mugimenduren bat egitea, gazteko negoziazioa, eta mugimendu hori plazaratu genion patronalari zerri kasunetan, baina, patronalak zuk aipatu duzun bezala, esan du egiten mugimenduak ez dela nahikoak eta erabakigu gukentan dela ustea gaur zegoen bilerak. Egoera berdintzua da, Araban eta Bizkaian, zein izaten ari da oztopo nagusia negoziazioaren hitzarmenaren negoziazio horretan? Egoera ez da berdina. Araban alde batetik negoziazioa 2018-tik dagoela eta bilera baino gehiago egin dira, orduan blokeoa hartzetik dago. Gero, beste kontu desberdina da, alde batetik, Araban, gazten hitzarmenak gehiegoan zinatuta 2000 eta uste dut pesetetan 2000 da, orduan imaginatu. Gero, Arabako hitzarmena, soldatetan bajuena eta lanalduan handiena, orduan, lehia egoera Bizkaiarekin konparatuta ez dela berdina. Bizkaian aurreko astean hasi zineten lanuzteekin, lehen lanuzte izan zen aurreko ostegunean hain zuzen ere, nolako balorazioa egiten duzu? Lehenengo egunera, aipatu nuen egun horretan bertan oso balorazio positiboa egiten dugu. Gure datuen arabera, jarraipena 2019 baino handiagoa inkluso izan da. Grebara irten ziren enpresa txikiak, ertainak, handiak, hitzarmen propioarekin, zuzenean daudena eta bizkaiko metaleko hitzarmenagatik. Orduan, balorazioa egia da oso positiboa izan da. Gero, irudiak, etenak eta Bilboko manifestazioarena hor dago, oso potente, 15.000 pertsona inguru bildu ginen Bilbon, orduan, zentzurrotan oso pozik eta bihar eta etzi baitzuten. Espero dugu emaitza berdin izatea. Biharko eta eziko lanuzten ondotik etorriko diren berrien zen geldituko gara, Iratze Azkue, Lab Sindikatutik eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik. Bale, zuei, ni esker. Eta Berangoko Alkuntza enpresako langileek uztailerako espero dute enpresak kaleratutako 25 langileen gaineko atzoko epaiketaren ebazpena.
Beraz handigo sententzia uste du irtengo dela orain uztailan. Uste dut uztailan ez bada irtetzen, iraila arte ez da irtengo sententziarik. Bueno, fiskala gurekin dau, badirudi. Eta orain 3. pertsona bat sartzen da. Ordu zer pentsatzen dugu? Gauza zaila dela, baina bueno, 3. pertsona sartzen denez, Eusko Jaurlaritza ez da gertu, Irizar ez da gertu inoiz ere ez, así que 3. pertsona hau, ia zerbait egiten duen, ez dugu uste, baina bueno. Egon ginen orain dela 2 aste horrela, egin zuten asanblada, kooperatibisten asanblada, eta kooperatibistaren partetik ez dugu ezer lortu, Eusko Jaurlaritzak ere ez, eta inork ez digu esan ezerrez. Adunako plantan hasiko dira bateriak egiten, bateria elektrikoak egiten, eta orduan Eusko Jaurlaritzak esan du akzioak erosiko duela, eta dirua sartu behar duela. Orduan gu esaten duguna da, zelan alduzu sartu dirua, kooperatiba baten, enpleguak desegiten duena. Eta errekuntza motorreko auto berrien salmenta 2035ean etetea adostu dute Europar Batasuneko herrialdeek. 2030 urterako karbono isuriak 45% murrizteko helburuarekin hartu dute erabakia. Hemendik 12 edo 13 urtera ezingo da, beraz, gasolina edo diesen utzez dabilen ibilgailu arin berririk saldu Europan. Bruselak 2026an aztertuko du hibridoekin eta erregai sintetikoko ibilgailuekin zer gertatzen den. Eta Lapurdi eta Gipuzkoaren arteko tren lotura hobetzeko, elgarrekin gune multimodala inauguratu dute Hendaian bidasoaren bi aldetako ordezkariak bildu dira zuzen ere aste honetan, intermodal horri bide emateko, mugaz gaindiko gune berria estreinatzeko eta xehetasun gehiagoren bila joango gara Gipuzkoara. Bertan baitago Udane Arbeo lankidea, eguerdion Udane, konta iguzu? Bai, alaxe da, astelehenetik martxan da Hendaiako elgarrekin gune multimodala. 10,7 milioi euroko inbertsioak ahalbidetu du gune honen irekiera eta urtean mugaren bi aldetako milioi bat bidaiari inguru hartuko ditu. Elgarrekin egitasmoari esker orain arte hurbil izanik ere, urrun samar zeuden bi tren geltoki elkartu dituzte, lotu dituzte, hori ala alde batetik Eusko Jaurlaritzaren eskutik, Euskotrenek kudeatzen duen topo zerbitzua bermatzen duen tren geltoki dago, eta bestetik SNCF konpainia frantsesaren tren geltokia dago. Biak berritu dituzte eta bi zerbitzuen arteko konexioa hobetzeko pasabide zuzenaren bidez lotu dituzte. 350.000 bidaiarik erabiltzen dute urtero Hendaiako tren geltokia, eta beste 700.000 bidaiarik mugaren beste aldean, Euskotrenen linearen bidez. Hemendik aurrera bi errealitate horiek elkarri lotuta egongo dira. Geltoki berriari esker bidaiarien eraikina handitu ahal izan da, sartzeko baldintzak hobetu dira eta bigarren erraia eduki ahal izan da. Aurrez aurre izan ditugun erronka ezberdinei, zubilanaren bitartez erantzun diegu. Iñigo Urkullu lehendakariak adierazi du Hendaian inauguratutako intermodal berria Atlantikoko korridorearen katebegi estrategikoa dela. Orain, geltoki irisgarriagoa eta ikusgarriagoa daukagu, mugaz gaindiko mugikortasunaren mesedetan. Bestalde gaineratu du aurrera pauso erabakigarria dela etorkizunan iparraldearen eta hegoaldearen arteko trenbide konexiorako, Donostia Baiona lotuko duen linearen bidez. Tren linea berri hori 2028erako martxan egotea aurre ikusten da. Bistan jartzen gaitu hain zuzen ere, Baiona eta Lapurdiko kostalde guztiaren eta Donostiaren arteko garraio publiko eskaintza nabarmen hobetzea. Muga zeharkatu beharra duten herritarrak milaka dira eta orain bidasoaren bi aldeetako mugikortasunean eragin handia izango du Eurohiri inguruan eraiki nahi den trenak, baita Hendaian inauguratu berri den topoak ere. Son proyectos útiles para el día a día de nuestros vecinos y vecinas, y nosotros aquí en el Bidasoa eso afortunadamente lo sabemos muy bien. Errealitate bat da, geroz eta gehiago, Eurohiri bat gera da. Eta hemen lan egiten duen jende asko iparraldean bizi dela, edo ikasten duen jendea alde batera bestera mugitzen dela, eta horredako azpiegitura bat izateak izugarrizko aurrera pausua suposatuko duke, ez mugikortasun metropolitanoaren ikuspegitik.
Donostia eta Baiona arteko trenbide lotura hiri batetik bestera tren berean eta 50 minutu baino gutxiagoan heltzeko proiektua inoiz baino gertuago dago. Bestalde udane, klima larrialdia genero ikuspegi batetik lantzeko jardunaldiak izan dira Gasteizen, Emakundek, IOBek eta Eudelek antolatuta. Besteak beste, Loren Aguilar, bertan izan da Latinoamerikako eta Karibeko genero eta ingurumenean aditua, zenolako ondorioak atera dira, zer azpimarratuko zenuke? Bai, esan bezala klima aldaketa eta berdintasuna izan dituzte hizpide, Emakundek, IOBek eta Eudelek antolatutako jardunaldian, bertan ohartarazi dute klima larrialdia genero arrakala areagotzen ari dela eta eragin negatiboa nabarmena dela emakumeen eskubide sozial eta politikoetan, bereziki garapen bidan diren herrialdeetan. Eta zuk esan bezala nazioarteko ingurumen eta generoan aditu den Lorena Aguilar bertan izan da eta berak emandako datuaren arabera hondamendi naturalen ondorioz hiltzen diren 5 pertsonetatik 4 emakumeak dira. Testuinguru honetan ingurumenari lotutako erronkei aurre egiteko ezinbestekotzat jo ditu desberdintasunaren korapiloak askatzea eta honen inguruan gehiago sakontzeko datorren ekainaren 30 eta uztailaren batean Donostiako Miramar jauregian udako ikastaroa antolatu dute klima aldaketa eta feminismoa izenburupean. Bertan izango dira Emakundeko ordezkariak eta Lorena Aguilar aditua bera ere. Ongi da udane, eta gaiza datuta ikusten dugu bertan zaudela, Irunen zaudela, giro aparta dagoeneko, izan ere udarekin batera herriko jaiak ere bueltan dira. San Martzialak ospatzen ari dira, Irunen bertan eta bihar alardea izango dute. Eztabaidatsua den ekitaldia eta herria nolabait bitan banatzen duena, nolakoa espero da aurtengoa? Alaxe esan duzun bezala festa giroa hemen ikusi dezakegu, udaletxe parean gaude udaletxe atarian eta plaza goraino bete dute bertako herritarre jai giroan bandaren soinuarekin eta erraldoiak eta burondiak ere hemen dira une honetan. Esan bezala bihar izango da San Martzial eguna, Irungo festentan nabarmentzeko eguna, jaietako egunik handiena eta ekainaren 30ko alardea ere bueltan da, pandemiaren osteko 2 urteren ostean, esan bezala aurtengoa ohi bezala nahiko arrakalekin izango da, izan ere alarde parekidea berriro antolatu behar izan du udalaren erantzuni jaso gabe, antolaketa bere gain har dezala eskatu ziten duela hilabete batzuk alarde parekidekoek udalari, baina honek ez du ezertxo ere erantzun eta testuinguru honetan lehenengo aldiz alarde parekideak udal gobernu taldeko kide baten eskutik jasoko du hiriko bandera. Miren Etxebeste berdintasun zinegotziak emango die ikurra Elkarrekin Podemosiko kideak eta BH Bilduk bere aldetik 3 eskaera egin ditu, horien artean nabarmentzeko udalak eta alkateak alarde parekidari harrera egitea eta desfila udalak antolatzeko urratsak martxan jartzea besteak beste. Esan bezala hemen festa giroan daude eta entzun dezagun. Hor aigia pixkanaka beste modu batean ere berdintasuna sustatzen Irungo hirian, pixkanaka baita ere jendeak ulertu dezan berdintasuna ezin dela 15 egunetan, urteko 15 egunetan edo hilabete batian albo batera utzi, berdintasuna urtero defendatzen, egunero defendatzen den kontua dela, eta ez dago salbuespenik, ez? Biak egunaren zain gelditzen gara beraz, Udan Arbeo, eskerrik asko. Mi esker. Eta atzokoan, harrotasuna izan zen garaie kale eta horren erantzule eta lekuko izan dira Euskal Herriko hainbat herri eta hiritan deituriko manifestazioetan izandako milaka herritarrak. LGTBI komunitatearen nazioarteko eguna izan zen atzokoan, sexu eta genero askatasunaren aldeko borrokaren egun seinalatua. Jendeak ez zuen utzik egin eta aditu ziren komunitatearen aldarrikapenak. Bilbon esaterako transfobiaren kontrako mezuetan jarri zuten indarra aurten.
Eta iparraldeko 3 eskolatan euskara gehiago izango da aurten. Hurrengo ikasturtetik aurrera euskara gehiago izango dute Irizarriko, Barkoseko eta Larraineko eskola publikoetan. Euskara hutzean arituko dira 3 eskoletan eta Irizarrin lehen mailan ere indartuko dute euskararen presentzia. Aurrekaririk ez duen berria Irizarrikoa du, lehen aldia baita eskola publikoko lehen mailan gisa horretako urratsa egiten duela Frantziar Hezkunde Nazionalak. Eta memoriarekin lotuta, Ezkaba eta Lakumbre jauregia memoriagune bihurtzea adostu dute EH Bilduk eta Espainiako gobernuak. Ezkabako gotorlekuari dagokionez, EH Bilduk eta Espainiako gobernuak adostu dute memoriaren leku gisa egokitzeko eta Nafarroko gobernuarekin sinatutako lankidetza hitzarmen baten bidez egingo dute hori. Bestalde, Donostiako Lakumbre eraikina Donostiako udalaren esku uztea ere adostu dute. Akordio bat lortu dugu gobernuarekin, hainbat puntu lortu ditugu, hainbat emendakin sartzea, eta hoien artean bereziki azpimarragarria dena da lortu dugula. Aspaldian eskatzen zen eskaera bat zen, Ezkabako gotorlekua memoria gune bezala izendatuko dela, hitzarmen bat egingo da, elkarlan hitzarmen bat Nafarroako gobernuarekin, eta beste aldetik Donostiako Lakumbre jauregia ere Donostiako udalaren gain geratuko da, eta ura ere memoriaren gotorleku bezala ere izango da, memoriagune bezala izango da. Biak izango dira eta uste garrantzi berezia dutela eta garrantzia handia dutela gainera Euskal Herrian eta memoria demokratikoa benetan zabala eta inklusiboa izan dedin, gauza hauek ere bide emango dutela horretarako. Eta nazioartean Eskoziako bigarren independentzia erreferendumak badu data 2023ko urriaren 19an egitea proposatu du lehen ministroak. Nicola Sturgeon, Eskoziako lehen ministroak horretarako bide horria aurkeztu du dagoeneko, hautestontzietako deialdi berri hori legezkotasunaren eta konstituzionaltasunaren barruan egingo dela azaldu du, baina ez nahita ez Londresen baimenarekin. Eta martxan da NATOren goi bilera Madrilen datozen hamarkadan aliantzaren ekintzak gidatuko dituzten ildo nagusiak onartuko dira goi bilera honetan. Suedia eta Finlandiaren atxikimendua gauzatzear dela, Turkiak betoak kenduko zuela atzo iragarri eta gero. Suedia eta Finlandia ere NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundeko kide bihurtzeko pronto daude, behin Turkiak bi herrialdei ezarritako betoa kenduta. Horretarako prozesua hasteko bidea ireki die Ankarak, luze jo dezakeen prozesuari bide emanez. Blokeoa kentzeko, Turkiaren baldintzetako bat zen, hain zuzen, Suediak eta Finlandiak babesik ez ematea PKK alderdi kurduari, ezta IPG milizia kurduei ere. Bilera historikotzat jo dute aurtengoa, mundu mailako ordezkari politikoek, izan ere NATOren goi bileraren helburua da aliantzaren estrategia berria adostea. Hartuko diren neurrien artean badira aurreikuspen batzuk, defentsan inbertsioak handitzea edota Errusiaren mugan dauden herrialdetan 300.000 tropa alerta gorenean ezartzea. Goi bilera honengakoak emateko pantailaren beste aldean dugu Asier Blas, EHUko zientzia politikako irakaslea. Eguerdion, Asier? Eguerdion. Aipatu dugu, ez da NATOren hurrengo hamarkadako bide horria adosten ari direla gaur eta bihar artean, eta testuinguru gatazkatsu batean dator bilera hori, ez? Bi herrialde dagoeneko mehatxutzat hartu dituzte, bata Errusia, baina Txina ere bai. Zer espero daiteke hemendik aurrera? Bueno, ikusten ari garena, blokea kohesionatzea, eta egun dauden gatazka militarretan
ahots bakarrarekin aritzea, ezta? Alde horretatik, egun zenbait gatazka azkagun, importantena dudari gabe Errusia eta Ukraina arteko gerra da, baina etorkizunen etorriko direnen zoritxarrez, badirudi etorriko diren horietarako kohesioa bilatzen ari dira eta ahots bakarra lotzen ari dira. Beraz, zenolako garrantzia emango zenioke zuk goi bilera honi aipatu dugu ordezkari politikoek historikotzat jo dutela, izan ere testu ingurua aipatu duguna da, ezta? Ukrainako inbasioa hasi zenetik 4 hilabetera, baita ere indar korrelazioak aldatzen ari diren testu inguru batean, zenolako garrantzia du beraz gaur eta bihar Madrilen egingo den goi bilera, egiten ari den goi bilera horrek? Bueno, oso importantea da, azken batetan, NATO berfundatu egiten dalako nolabait ere, eta etorriko den edo dagoeneko jardunean dagoen 3. mundu gerra horretan, era diferituan bada ere, NATOk izango duen estrategia adostu egingo dute. Eta horren adierazlea da, azken batetan 40.000 indar azkarreko tropetatik, erantzun azkarreko tropa horietatik 300.000 pasatuko direla. Azken batetan adierazle bada ikusteko zoritxarrez litekena da gerra gehiago egongo direla. Aipatu duzu ezta, hartuko den neurrietako bat horixe izango dela, aipatu dugu guk ere, 300.000 tropa alerta gorenean ezarriko direla Errusiarako muga horretan, NATOko gastu militarra handitzea ere aurreikusten dela, zenolako eszenatokiaren aurrean izango da beraz datozen hamarkadetan Europako gizartea? Garbi dago, Europa orain NATOk martxan jarri duen estrategia honekin, ainguratuta geldituko da Amerikako estatu batuetara, eta noski gastu militarra asko igoko da, badakigu baita ere nazioarteko gatazka honetan gerra ekonomikoa dagoela momentu honetan, eta alde horretatik kaltetu nagusiena Europa da. Europa isolatua geldituko da parte batean Eurasiatik, ikusten dugun bezalaxe lehen gaien prezioak gora egin du, inflazioa gertoki batetan gaude, eta gastu militarrera bideratuko da diru kopuru importante bat, guzti honek ekarriko duena dudari gabe da, Europar batasunaren pobretze bat, eta ekonomian dudari gabe kaltetu nagusia izango da. Aipatu dugu baita ere Turkiak betoak kendu diela azkenean, Suedia eta Finlandia NATOn sartzeari, zein nolako ondorioak ekarriko du honek? Gutxi gora bera hau Errusiak dagoeneko deskontatuta zeukan, behin inbasioa hasi zuela bazekien horrelako gauza gerta zitezkeela, eta gainera aspaldi Finlandia eta Suedia NATOren aliatuak dira, orain formalki sartuko dira, eta dudari gabe honek tentsio gorakadan bere beste eskaloi bada nolabait ere, ezta? Baina ez da sorpresa handi bat, jakina da aspaldi, nik uste hor importantena izango litzatekeela hausnartzea benetan gertatu dana Turkia eta bi herrialde hauen arteko harremanean, ezta? Bi herrialde hauek men egin dute Turkiak nahi zituen baldintza guztiak onetsiz, eta beraz, hemendik aurrera adibidez, PPK-ko kurduak eta izan duten laguntza Eskandinaviatik amaitu egingo da, eta 3 neurri hartu ditu, PKK alderdi edo talde terrorista bezala aintzatetsi beharko dituzte Finlandia eta Suedia, errefuxiatuak ere eskatzen baldin baditu Turkiak izatea bidaliak Turkiara horrela egin beharko dute, deportatuak izango dira, eta hemendik aurrera gainera ere, bi herrialde hauek armak salduko dizkiote Turkiari. Eta goi bileran, baita ere izango den gai nagusinetako bat begi guztiak hortze daude jarrita, ez da, Errusiako gerrari nola irtenbidea eman. Horixe izango dute eskuartean, neurriak hartuko dituzte, batzuk iragarri daitezke, zenolako ondorioak aterako zenituzke, zenolako ikuspenak egingo zenituzke? Ikusteko dago, oraindik ez dute zer iragarri bereziki, baina garbi dagona da, gerra bukatu baino, gerra nola egin adosten ari direla, ez da? Eta alde horretatik espero daitekena da, batez ere, neurri berriak seguruenik gerra ekonomikoaren arloan, eta neurri berriak, Ukraina eta Rusia arteko gerra horretan, Ukraina laguntzeko, ez da? Batez ere, suposatzen dut, arlo militarrean, arma gehiago bidaliz, baina oraingoz behintzat ez da aurre ikusten benetan NATOn pentsatzen ari direnek gerrarekin amaitzea, ez da?
aspaldi dakigu bai bi bandoek, bai Errusiak eta NATOk duten prebizioa eta momentu honetan duten interesa ez dela gerra amaitza. Adi, jarraituko ditugu goi bilera honek emandakoak. Asier Blas, eskerrik asko gaurkoan irakurketa hauek emateagatik. Zuei. Eta historian lehen aldiz, emakume batek, Ane Marurik hain zuzen, dantzatuko du Lekeiteko San Pedroko jaietako kasarranka. Informazio horrekin utziko zaituztegu, eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, Arantxa Tapia izango dugu gurekin, Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailburua. Orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Uztaren ia iritxita, hasia gara biltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Batek aztarazi nahi izan zuen auzolan azere indako hazi guztiak nekez birrinduko dituztela haien harriez Uztaren ia iritsita hasiak gara biltzen harri guztien artetik arrakalak bilatzen Uztaren ia iritsita hasiak gara biltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen.
Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Arantxa Tapia, Eusko Jaurlaritzaren ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailburua. Eguerdion, ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion, eskerrik asko. Euskadin egoitza duten multinazional Alemaniarrekin bilduko zarete baizu eta bai Iñigo Urkullu lehendakaria datorren astean, Alemanian bertan, besteak beste Mercedes-Benzekin, Euskadiko lentegirik handiena eta baita ere, inbertsio milioiduna iragarri berri duena, zein izango da bileraren helburua? Bueno, nik uste dut Mercedesekin aspalditik handaukagu erlazio nahiko sakona, garatu ditugu proiektu berezi batzu beraiekin, eta tartean formakuntzari buruz eta lanbide heziketa dual horrekin ere hasi ziren, eta kasu honetan ari gera lantzen proiektua oso lotuta auto elektrikoari eta etorkizuneko garapenari. Zentzu horretan bai ikerketa ikuspegitikan, baita ere hornitzaileekin konpromisoak eta hornitzailea garatzeko aukera, eta behar guzti horiek aztertzeko eta enpresarekin partekatzeko izango dugu bilera hori. Lehendikan ere izan ginen, duela urte batzuk, eta kasu honetan baita ere batez ere da etorkizuneko proiektua ondo lantzeko eta gure ikuspegitikan ze laguntza mota eman dezakegun eta nola lankidetzan aritu gaitezken aztertzea. Hildo horretan, ze suposatuko luke ez, Mercedesek iragarritako inbertsio hori azkenean Gasteizko lantegira heltzeak? Bueno, nik uste dut, beraiek esaten dutela, ez da, 1.200 milioitako inbertsioa da, horrek suposatzen du, kasik enpresa berri bat egitea, ze auto desberdin bat egingo litzateke, beraz, prozesu guztiek desberdinak izango lirateke, eta ez bakarrikan langile zuzenean bertan lan egiten dutenak, baizik eta hornitzaile guztiek aipatzen genuen bezala. Zentzu horretan baita ere aukera bat da hornitzaile horientzako auto elektrikoaren munduan sartu ahal izateko, eta Mercedesen hornitzaile izanez beste batzuetara ere joan ahal izateko. Beraz, teknologia berriak, kalitate berria, nik uste dut hori etorkizunera leiho bat irikitzen duela orokorrean. Eta noizko espero duzue Mercedeseko buruzagiek ematea behin betiko erabakiaren berri? Bueno, pentsatzen dugu urte honetan zehar izan behar duela, dagoeneko denbora damakitelako hori aztertzen, eta beste ekoizleak ere hor munduan daudenak eta batez ere Europatikan datozenak hortzen ari direlako erabaki horiek hartzen. Beraz, pentsatzen dugu urte honetan zehar izan behar duela, eta pentsatzen dugu gainea, ez dakit, udararen bueltan izan daitekela. Baina ikusiko dugu, ze azken finean, Europa mailan ikusten ari gerana da baita ere, gerraren ondorioz, Ukrainian gertatzen ari denaren ondorioz, hainbat gai nolabait energiari lotutakoak aldatzen ari direla, eta zentzu horretan baita ere zerbait gerta daiteke baita ere autoelektrikoaren inguruan. Espero dezagun, azken finean, jarri bitugun helburuak lortu ahal izatea, baina hor egunero aldaketak ematen ari dira. Momentu honetan ere eta iragarpenaren ondotik Mercedeseko Gasteizeko lantegiko langileek greba deialdiak izan dituzte. Gaur adibidez, biharkoan ere lan baldintzen malgutasuna salatzen dute, horixe diote ekarriko duela inbertsio berriak milioidun inbertsio hau, milioidun inbertsio honen aurrean horrelako jarrera izatea, horrelako lanusteak deitzea justifikatuta dagoela, uste duzu? Bueno, nik uste dut, bai langileen ikuspegitikan eta beraien ordezkarien ikuspegitikan, beraien lan baldintzak aztertzea eta ondo definitzea bere zeregina da eta logikoa da zentzu horretan. Beste hainbat plantetan, ez bakarrikan hemen Euskadin, baizik eta demagun Europa osoan, gu Europa arragea, gertatzen dira horrelakoak. Enpresa berri bat, esaten genuen kasik planta berri bat sortu behar deala, eta beharrak ere desberdinak izango dira, bai lanpostuen aldetik, bai formakuntzaren ikuspegitikan, eta malgutasun hori beste planta batzuetan ere eskatzen da. Beraz, nik uste dut lortu behar dena da, bai enpresaren ikuspegitikan, bai langileen ikuspegitikan, bakoitzak bere interesak defendatuz, gauzatu dadila inbertsio hau eta gauzatu dadila proiektu berri hau. Beste kasu batzuetan ere lortu izan dute, beste urteetan ere, eta konfiantza dugu hori lortuko dela. Pentsatu behar dugu oso enpresa desberdina izango dela martxan jarriko dena, oso teknologia desberdinak erabiliko diela, eta baita ere badagoela konpromiso bat enpresaren aldetikan, jabegoaren aldetikan,
formakuntza beharrezkoa izango dena baita ere errazteko eta martxan jartzeko. Beraz, hor egongo dira, beti egoten diran bezala tirabirak, baino espero dezagun guzti honek etorkizun bat bermatzea, bai langileoiei zuzenean, baino baita ere inguruan lan egiten duten guzti hoiei. Beraz, akordio batera iristeko esperantza duzue. Ez dugu beste eszenatokirik manejatzen, zinezkoa litzateke akordiorik ez dagoelako guztia pikutara bidaltzea. Norberak bere interesak defendatuko ditu, baina nik uste dut ikusi behar degula multinazional batean dagoela kokatuta, multinazional horrek hainbat kokapen dituela, interes desberdinekin eta modu desberdinekin lan egiteko. Konpara dezagun zer nola dagoen eta bila dezagun, eta nik uste badagoela borondatea bi aldeetatikan, akordio hori lortzeko modua. Lan usteak ere iragarri dituzte datorren asterako, bertan zu eta baita ere Iñigo Urkullu lehendakaria, Mercedesekin besteak beste, bilduta egongo zaretenerako, zein puntutaraino baldintzatuko edo baldintzatu dezake egoera honek enpresaren behin betiko erabakian? Nik uste dut, espero dut ez baldintzatzea, baina egia da ez dela egoerarik eta hoberena joatea bisita batean, egoitzan greba bat dagoenean eta langileak lan uzte batean daudenean. Ez da egoerarik eta egokiena eta errazena negoziaketa bati ekiteko. Baina espero dezagun nolabait proiektua epe luzeakoa dela, gure laguntza ere epe luzekoa dela, eta hau izatea momentuko zerbait eta akordio hori lortzeko garaian gertatzen den zerbait eta ez duela baldintzatuko. Baina zailtasuna jartzen dituela hori egia da. Europar Batasunetik akordio bat lortu da, 2035erako konbustioko autogintza salmenta eteteko, ez? Zenola baldintzatuko du honek autogintzaren sektorea? Nik uste askotan aipatu dugu, ez da? Gauza bat da, helburua finkatzea 2050erako, eta nik uste helburu horiek nahiko argi gelditu ziala, azkenekoan Glasgowen kopen, eta beste da nola planifikatzen deun horrea iristea. 2035ean, nolabait erregai fosilekin dabiltzan kotxeak salmenta ekiditea, izan daiteke helburu bat, baina zer gertatuko da bitarte horretan. Jarraitze baldin badegu autoelektrikoak orain kostatzen dian bezain beste kostatzen, agian pertsona asko izango dira 2035ean ezingo dutenak autoelektriko bat erosi eta auto zahar bat daukatena etxean. Auto zahar horrekin jarraituko dute eta kutsadura eta CO2 isurketak ikaragarriak izango dira. Ez alda hobe kutsadura ikuspegia aztertzea eta ez autoen teknologia. Zeren, erregai fosilekin dabiltzen autoak momentu honetan hori ikusikan, seguruen ikerketa ikuspegitikan, ez dute urrats bat gehiago ere emango, eta beraz, motorrak ere ez dira hobetuko kutsadura gutxiago jartzeko. Beraz, nik uste dut egin behar duguna da, ondo planifikatu nola egiten dan, eta autoelektrikoara pasa behar baldin badegu pasa gaitezen, baino ondo finkatuta. Eta askotan zentratzen gea bakarrikan autoetan, hau da, auto partikularretan, zer gertatzen da garraio publikoarekin, zer gertatzen da kamioi guzti horiekin, gure errepideetatikan kamioi asko pasatzen dira, eta horiek ez dabiltza motor elektrikoekin, erregai fosilekin dabiltza. Itxasontziak ere teknologia aldatzen ari dira, egia da, baina oraindik ez dira elektrikoak eta ez dira izango gehien bat elektrikoak edo hegazkinak. Beraz, guztia osotasun batean eta planifikazio oso batekin egin behar dugu. Nik ez dut esaten, ez dugunik joan behar elektrifikazioara. Baina beste teknologiak ere gara ditzagun, ze azkenean gure helburua 2050ean dalako neutraltasun klimatikoa. Hau da, isurtzen duguna eta xurgatzen duguna berdina izatea eta klimarentzako ez eraginik izatea. Hori era askotara egin daiteke, planifika dezaguna era egokian. Beste presa bati buruz ere galdetu behar dizugu, izan ere Siemens Energik irailean aurreikusi du Siemens Gamesa bere ganatzeko eskaintza publikoa egitea, Euskadin errotuta dagoen enpresa denean, zein puntuetaraino zaudete kezkatuta honekin? Kezkatuta gaude ez hainbeste honekin, ze dagoeneko Siemens Energik 97% badu Siemens Gamesan, hau da, erabakiak hartzeko moduko gehiengo bat dauka. 100% izango du, bai, eta horrek azken finean utziko dudana esku batean eta ez da burtsan egongo, eta horrek baditu bere eraginak, baina dagoeneko badu gehiengo bat erabakiak hartzeko. Kezkatuta gehiago gaude, ez dutelako asmatu enpresa hori zenbaki positiboetan jartzea. Ez delako lortu azken urte hauetan egoera on batean jartzen enpresa.
horrekin gaude kezkatuta batez ere. Zergatikan, nolabait aldaketa asko eman dira, egonkortasunik ez da egon enpresa hortan, eta espero duguna da guzti hau izatea egonkortasuna lortzeko, zenbaki positiboetan jartzeko, eta behar diran inbertsio guztiak gero gaitasun edukitzeko egina ahal izateko. Hori da benetan kezkatze gaituena enpresa horren entorkizunean. Enpresarekin hartu emanik izan duzu azken aldian? Azkeneko hemen Bizkaian egon zirenean Siemens Energyekin egon ginen, baina Siemens Gamesa bezala eta bere presidentearekin eta zuzendariekin eta beste hainbatekin jarraitzen dugu, beste edozein enpresekin bezala hainbat gai aztertzen noski. ITP Aerorekin lotuta ere, lakoa bertan sartzeko negoziazioak zer moduz doaz? Zailtasunekin horrelako negoziaketa bat beti zaila izaten da. Eta gaina, badaude tartean, Indrarekin gertatu dena egun hauetan eta nolabait, lainotu egiten duena nolabait, ez duena errazten. Baina gu jarraitzen dugu urratsak ematen, gure parte hartzea bertan izateko, baina ez parte hartzea bakarrikan eserlekua bilatzeko administrazio kontseiluan, ze hori ere nahi dugu, baizik eta errotzearen kontzeptuan bai egoitza soziala eta fiskala hemen gelditzeko, baita ere noski produkzio gunea, teknologia bertan garatzeko, enplegua, guzti horiek bermatuko dituen akordio bat eramaten, akziodunen akordio batera edo dokumentu batera, ze badago MOU sinatu zena aurreko irailean, non esaten ziren gauza hauek, baina gero hori eraman behar da akordio batetara, eta horrari gera. Urratsak ematen, esango nuke bide positiboan, baina oraindikan asko falta da. Eta enpresa ertain eta txikien egoera nolakoa dela esango zenuke? Susperraldia bai atxerakada pizkatxo bat izan duela, Ukrainako gerra tarteko, pandemiaren ostekoak, laguntzak bideratu dituzue, baina ze nolako egoera dago? Urtearen hasieran ikusten zen ikaragarrizko gorakada zetorrela, hau da, era oso positiboan, kontratuak eta oso era positiboan zijoan. Noski, Ukrainiako gerra sortu danean, inbasioaren ondorioz, gertatzen dana da, energiaren prezioa gora egin duela, ikusten dugu ez da, lehen gaiak gutxiago daude, garraioa garestiago dago, dana garestitzen doa. Baina, hala ere esan beharra dago, momentu honetan eta martxan jarri ditugun programekin, badagoela dinamismoa eta badagoela inbertsioak egiteko gogoa. Eta, baditugu programa batzuk diversifikaziorako eta, hainbat hornitzaile kanpotikan onuntza inguratzeko baita ere oso arrakastatsuak izaten ari direnak. Beraz, zentzu horretan ikusten ari gera badagoela aukera, badagoela gogoa, ikerketaren ikuspegitikan ere oso arrakastatsuak programak. Ikusiko dugu irailetikan aurrera ze gertatzen da, gerra jarraitze baldin badu, Europan nola erantzungo diogu baita ere energiaren egoera, nolabaiteko larritasuna egon daiteke irailetikan aurrera, ikusiko dugu. Baina gaur egun datuak onak dira, gaur. Azken asteetan ere krisia izan da Algeriaren eta Espainiako gobernuaren artean, Algeriak iragarri zuen merkataritza operazio guztiak etengo zituela, eta zuk zeuk aipatu zenuen, ezta? Honek euskal sektore produktiboan ondorioak ekar zitzakeela, nola dago afera hori? Badiruri hainbesteko itxierarik ez dela gertatu, baina bai esan behar dugu, edo zer gertatzen danean, zuzenean eragina duela gure enpresetan. Zergatikan, mundu mailako ekonomia batean gaudela ezko, ez da. Naiz eta zuzeneko operazioak gehiegi ez ditugun Algerian, produkzio zentroak eta enpresak ez ditugu gehiegi, baina beti gertatzen da zerbait, lehen gaien bat bertan ekoizten dana eta ona ekartzen dana, zuzeneko eragina duelako. Nik uste kasu honetan garrantzitsuena edo eragin gehiena izan dezakena da energiaren ikuspegitikan eta gasaren ikuspegitikan, ez da, batez ere, Rusiak gasarekin egiten duena Europarekiko, Algeriarekin arazoak baldin baditugu, hor tentsio bat sortu daitekelako. Gaz aipatu duzula, oso agerian gelditu da Ukrainako gerrarekin, ez Europar batasunak zenolako menpekotasuna duen gasarekiko. Erregai fosilei begira, etorkizunean horiek guztiz baztertzea izango litzateke helburua? Helburua finkatuta dago, 2050an hori neutraltasun klimatikoa, erregai fosilak ez izatea eta alternatibak bilatzea. Zein dira, nik uste dut 3-4 bat lerro dirala garrantzitsuak eta gure politikan daude. Alde batetikan energia berriztagarriak sustatzea, baina horiek ez dira 100% izango, beraz,
nolabait gas hori ordezkatu egin behar dugu, eta hidrogenoa badirudi izan daitekeela ordezkapen hori egingo duena, hori suposatuko du inbertsio asko egin behar direla, eta baita ere aukera bat sortzen dela industrialki. Beste alde batetikan energia hori ahalik eta gutxien erabili behar dugu, eraginkortasunez ari behar dugu, eta energia berriztagarriak sortu behar ditugun heinean, eta sorrera eta kontsumo agian ez datozen ez bat, metaketa bat beharko dugu baita ere, eta hor dago beste lerro bat. Guztet, hori nahiko argi dagoela, baina transizio hori egiteko ikusiz esaten dezun bezala, zenolako menpekotasuna daukagun, baita ere planifikatua izan beharko duelako. Momentu honetan Rusiako gasa daukagu, Algeriakoa, Estatu Batuetatik datorrena, eta guzti hori kudeatu egin behar dugu, ze erabaki duena Europak da, erabaki zuena zein izango den helburua, gure kasura etorrita Estatu Espainiarren barruan gaude, hor lege bat onartu zen, beraz gasa ez ustiatu eta ez da ikertu ere, baina inork ez du esaten ez dugunik erabili behar. Erabili egiten dugu eta asko. Beraz, bide hori nola egingo dugun, hor egongo da gakoa datozen urteetan. Hidrogenoa aipatu duzu, hidrogenoa berdea lehentasunezko inbertsiotzat duzue, zein garrantzi hartuko du honek etorkizunean? Hori, gasaren ordezkapen bat egin beharko du, eta poliki-poliki dagoeneko gasa eramaten duten tubo horietan, 5% gutxi gora bera hidrogenoa sartu daiteke. Gero eta gehiago sartzen goazen einean ordezkapen hori poliki-poliki eman egingo da. Baina, karo, hidrogeno hori berdea izan dadin, baita ere energia berriztagarri nahiko beharko dugu, beraz, hor badago halako konpromiso bat sortu beharra. Baina, gasaren ordezkapena egingo du, eta batez ere izango da garrantzitsua gure ustez, kasu askotan garraioan aipatu dugu, agian garraio publikoan zerbait sartuko da, kamioien kasuan seguru baietz baita ere, barkoan kasuan baita ere, ontzien kasuan bai, eta badirudi baita ere hegazkinetan zerbait bere papela izango duela. Beraz, nik uste hor badaukagula zerregina, eta badago beste energia bat baita ere transizio moduan aztertu behar duguna, eta nolabait erregai sintetikoak, nolabait izan ordez erregai fosilak, erregai antzekoak, baino sintetikoak direnak. Horiek ere lagundu dezakete, eta guztiak beharko ditugu transizioa era egokian egin ahal izateko. Guztia aldi berean energia berriztagarrien aldeko apustua indartuz, ezta? Zenolako aukerak zabaltzen dira energia berriztagarrien bidetik, energiaren prezioari eragiteko esaterako? Kasu honetan ikusten ari gera zuzen, alde batetik teknologia eta enpresakoa ditugula, beraz aukera hemen daukagu, bertan, eta beste alde batetik dagoen prezioarekin ikaragarrizko garrantzia hartzen ari du autokonsumoak. Hau da, norberak edo bere etxeko teilatuetan, edo komunitate energetikoak biztanle batzuen artean sortzea, eta enpresen kasuan baita ere ari da gertatzen bai industrialdeetan edo enpresa potente batzuetan energia fotovoltaikoaren bitartez nolabait autokonsumoa, hau da, norberak erabili behar duena, sortzen dugun heinean askoz ere prezio merkeagoan joango da. Baina hori ez da nahikoa behar dugun guztiarentzako, beraz, baita ere izan parke eolikoak edo fotovoltaikoak jarri behar ditugu dimensioa handi batekoak. Eta noski, itxasoaren aukera ere aztertu beharra daukagu. Beste energia berriztagarriak ere baditugu, baina esango genuke txikiago batean aportatzen dute. Baina autokonsumorako bideak dauden diru laguntzekin eta nik uste gaur egun gero eta garrantzitsuago bihurtzen ari direla, eta bide horretatik ere joan behar dugu. Hain zuzen klima aldaketarekin lotuta Europar Batasunak Euskadi hautatu du, erreferentziazko eskualde gisa trantzizio horretan, zer suposatzen du aitortza horrek? Nolabait bide bat egina dagoela, ez dela gaurkoa, baizik eta aspalditik urratsak ematen ari dira, baita ere, bi kontzeptu erabiltzen dira, adaptazioa eta mitigazioa, hau da, nolabait aurreikuspenen arabera, neurriak aldez aurretik hartzea, eragina gutxiago izateko, eta behin gertatu danean nola aurregin baita ere neurri horiei. Aspalditik dago Euskadi lan horietan, ez bakarrikan jaurlaritzatik, baizik eta aldundietatik eta baita ere udaletatik, udal sarea kontzeptua ere hor dago, eta kasu honetan nolabait hartzen gaituzte, hori erreferente bezala Europa mailan egin behar ditugun ekimenak martxan jarri ahal izateko. Orain tokatzen zaiguna da
zer egingo dugu hemendikan aurrea, ze motatako proiektuak jarri behar ditugun martxan, guzti hori lortu ahal izateko, ezta? Bide horretan Europako funtsak nahi dute izan, ez? Eraldaketa berdearen motorra, baina tantaka iristen ari dira, zer ari da gertatzen? Bueno, nik uste dut funts horietatikan zati bat iristen zaigu administrazio publikoei, eta badirudi poliki-poliki baino iristen ari direla, baina okerrena da zentzu horretan erabakiak hartzen direla konferentzia sektorialetan, eta erabakiak eta irizpideak orokorrak direla. Eta erkidego autonomoak ez gaude danok egoera berdinean. Eta beraz, zerbait orokorra jartzen danean, norbait erdi galtzen bezala ateratzen da. Galtzen zer zentzutan. Adibidez, gure kasuan, banda zabala, interneteko banda zabala nahiko edatuta dago gure lurraldean. Beraz, edapena jartzen baldin bada, irizpide bezala, banda zabalaren edapena Euskadi bere etxeko lanak oso egina dauzka, beraz, diru gutxiago jasoko du. Eta gure kasuan aipatzen dana da, zergatikan ez beste zerbait jarri horren ordez, ezta? Erabaki bat bezala, adibide bat bezala jartzen dizut. Horiek ari dira iristen. Baina benetan, baliabide horiek izan behar dute eraldatzaileak, gure ekonomiaren eraldatzaileak. Hau da, iritsi behar dute gure enpresetara. Eta hori da, kostatzen ari dana. Perte famatuak hor daude, autoelektrikoarena eta baina oraindik gure enpresek ez dute diru hori ikusi. Eta hori da gertatzen dana. Nik uste zailtasuna daude kontzeptua gero dokumentu batean jartzen, deialdi ateratzen, gero deialdian benetan enpresak joan daitezen, handikan ebaluak eta egin, eta dirua. Espainiako gobernuarekin zenolako harremanak dituzue gai honekin? Gure irizpideak ematen ditugu, baina perte horiek beraiek ateratzen dituzte eta beraiek ebaluatzen dituzte. Saiatzen gea gure enpresak horregoten, proiektu onak aurkezten eta era egokian aurkezten, baina ez da iritsi oraindikan. Eta 2022 udarara goaz eta demagun dirua gastatzen hasteko denbora gutxi gelditzen zaigu. Eta epeak laburrak dira. Diru horiek erabilin behar dira epe labur batean. Beraz, ditugun proiektu horiek zailtasunak izango dituzte garatu ahal izateko, eta hori da pena ematen duena jakinikan proiektua badaudela ekonomia eraldatzeko eta orain dela unea. Beraz, funts horiek ez iristeko aukera ere badago? Ez iristeko ez dakit, baina berandu iristeko bai. Eta hori ikusten ari gera Jaurlaritza bezala, aspalditikan ari gera esaten, baina enpresariak beraiek izan handiak izan txikiak baita ere aukera hori nolabait konturatzen dira hori gertatzen dela. Atzo bertan izan ginean klaster baten itxiera ekitaldian, foro maritimoa, hau da itsasinguruan mugitzen diren enpresa horiekin, beraientzako perte berezi bat badago, baina sentsazioa zein da, enpresa handientzako prestatuta dagoela eta zein papel izango dute gure enpresa txikia. Gure lan izango da kasu honetan, proiektuak ahalik eta egokienak prestatzen laguntza, eta bakarrikan ezin baldin badugu proiektu handiak behar direlako beste batzuekin lankidetzan, baina guzti horrek suposatzen du izugarrizko esfortzua, eta gure enpresa txikiek ere askotan ez dakite oso ondo nola bideratu, ezta? Amaitzeko, beste gai bati ere heldu behar diogu finantzaketarekin lotutakoa, Berte Recycling, Zaldibarko zabortegiak kudeatzen zuen enpresa likidazio fasean sartu, eta uko egin dio, gobernuari zor dion zor hori ordaintzeari, horrekin berririk alduzue? Jarraitzen dugu tramitazio ofiziala, esango genuke, epaileen eskutikan, eta administrazio konkursala dago momentu honetan Berterren jabetzan, esango genuke, edo erabakiak hartzeko momentuan, eta beraiekin ari gera egin behar den guztia Jaurlaritzatik egiten. Guk egin dugu diru inbertsio ikaragarria, leku hori nolabait egonkortzeko eta berriro ere bueltatzeko egoera normalizatu batera, jarri ginen Berterren lekuan bere lana zelako hori egitea, eta orain tokatzen zaien oski ordainketa hori egitea. Arantxa Tapia, Eusko Jaurlaritzaren ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailburua, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, eguneko solasaldiari heltzeko gaurkoan gurekin izango ditugu Mikel Alvarez eta Fermi Rubiralta. Orain arte.
Norabiderik gabe, zoriontasunaren bilaketa honetan. Hala ere zailago daukate, errepresiotik datorren biztanleria. Norabiderik gabe, zoriontasunaren bilaketa honetan. Hala ere zailago daukate, errepresiotik datorren biztanleria. Non geratu da gure gizartearen lotsaiturria. Egoera latzetan bizi dira, gure arraza berdinekoak ez baitira. Respect a human, not a bad man. Love by unity for each and everyone. Many people hate kill me, no understand. I'm fighting like a warrior, fit them fire ban. Free brothers and sisters, smash up the empire. Everything grease. So take your time, come on see us playing this Jamaican style. The steady rockets come and let's leave Babylon. Non geratu da gure anaitasuna. Nora joan da gure
eta egunero lege solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. Eta Fermin Rubiralda, eguerdion. Opa, eguerdion. Gaurko erretapuntu nagusinetako bati helduko diogu lehenik eta behin, Gasteizko Mercedeseko langileek ESK eta LAB sindikatuk dituta gaurkoan lanustea dutelako, biharkoan lan batzordeko sindikatu guztiek dituta bateratuta egingo dute lanustea ere, datozen astetarako ere izan dituzte hitzorduak, izan ere salatzen dute malgutasun gehiago ekarriko duela, enpresak iragarritako 1.200 milioi euro baino gehiagoko inbertsio horrek. KPI-aren araberako soldata igoerak, malgutasun hori ukatzen dute. Hain zuzen ere, gainera, datorren astean bilduko da Iñigo Urkullu lehendakaria Alemanian bertan, Arantzatapearekin batera Mercedeseko multinazionalarekin, inbertsio horiek gauzatzeko, bideratzeko. Atzokoan Mikel Díaz de Alda, labeko ordezkariarekin hitz egin genuen, eta horrela mintzatu zen. Dugu politikoak enpresaren alde egin dutela, baina gure gaitza iruditzen zaigu, gurekin gaitzak harremaren parte egitea, eta galdetza ze pasatzen den, ze eskatzen dugun, eta bentzan moduan. Kriston inbertsioak egingo direla Gasteizko fabrikan, izango da fabrika erabat osoa, 20. mendeko fabrikaik esaten duten moduan, baina langileon baldintzak 19. mendekoa izatean nahi dute, eta politika horren alde agertzea, bai Eusko Jaurlaritzakoak, bai diputatu generalare bai, ez dugu ertzen. Uste dugu gutxienez gurekin hartu eman bat eduki beharko zutela, jakiteko ze eskatzen dugu. Milioidun inbertsio hori mahai gainean, oraindik ere ikusi beharko da, Gasteizera helduko denala ez, eta aldi berean ez, zeren truke hori da langileek zalatzen dutena. Nola uztartu daitezke bi gauzak, akordioetara iristea nola ikusten duzue? Bai, uste dut automobilgintzan edo kotxegintzan beste sektore askotan geratuko den bezala trantsizio bat ematen ari dela edo eman beharko dela. Trantsizio hori dagoeneko ez du inork ukatzen, agian orain dela urte batzuk bai. Orain, eztabaidan dagoena izuzenera da, trantsizio hori, trantsizio berde hori edo elektrifikaziorako trantsizio hori, noren bizkarretan geratuko den. Eta uste dut hori dagoela momentu honetan eztabaidagai, kasu konkretu honetan, Mercedesen kasuan, baina beste kasu askotan ere bai, eta badirudi momentuz langileen bizkarrean geratuko dela trantsizio horren kostea. Uste dut adierazgarria dela ere bai Eusko Jaurlaritzaren papera aztertzea, zein zuzen ere nolabait elkarrizketa sozialaren alde egiten duen gobernu bat mediatzaile papera izan beharrean dagoeneko jarri da enpresaren alde zuzenean, eta hori ikusi da bai Arantzatapiaren hitzetan eta baita ere beste sailburu batzuen hitzetan. Eta horrek ekartzen duena da nolabait joko demokratikoen edo sindikatu patronal eta gobernuaren artean existitu beharreko joko minimoen apurketa bat. Eta hain zuzen ere greban ikusten dut horren ondorio zuzena dela. Nik uste dut planteatu duten bezala, hitz bat baino ez du definitzen, edo hitz batek ez du soilik definitzen duela egin dutena, hori da xantaia. Lehenengoz iragarri dute zein izan daitezke ahalesko inbertsio kopurua, eta gero horren arabera, jakina oso jarrera txarrean jartzeko langileen eskubideen defentsa, eta gainera horren alde Mikelek oso ondo azaldu duen bezala lerrokatu da enpresarekin batera Eusko Jaurlaritzaren gobernua, ezta? Eta nik uste dut zorionez diot ze horrelako gauzak implikazioa dute ez soilik bertan Mercedes-Benzen lan egiten duten entzako, baizik eta sektore orokorrentzako eta orokorrean langile mugimendu osorako hortzak erakutsi dizkiete. Eta adibidez gaurria enpresa hasi da apur bat atzera joaten esanez ordu kopurua handitzea ez luke suposatuko akordioa, esan nahi dut, gutxienez hortzak, horrelako planteamenduetan hortzak erakusten ez badira, jai daukate edo jai izango lukete, ez soilik Mercedeseko langileak, baita beste arlo eta sektoretako langile guztiak ere. Baina badirudi zuzendaritzak esaten duenaren arabera pak berberean datorrela inbertsioa eta malgutasuna, ezta? Bana ezinak direla, hain zuzen ere baldintza delako inbertsioa jasotzeko, esan dute gaur goizean igorri diete komunikatu bat lan batzordeari, esanez malgutasunik ez badago, inbertsiorik ere ez dela egongo.
Bai, azertzen ditugu enpresaren eskariak, nolabait hori, kosteak murrizteko eskari batzuk dira. 6 eguneko lan txanda ezartzea, KPI-a bakarrik 1,5 handitzea, ikusita dagoen inflazioa, hori erosalmena galtzea da, hor badaude eskari batzuk, nolabait enpresaren alde jokatzen dutenak. Uste dut ere, hausnartu beharko genukela ere, nolabait, estatuaren papera zein den, ez bakarrik gobernuarena, gobernua agente bezala ikusita hiruko mai horretan ikusi dugu enpresaren alde jarri dela, baina estatuaren papera zein izan beharko luke horrelako kasuetan, ze Mercedesek esan du 1.200 milioiko inbertsio bat egingo duela, baina inbertsio hori, badirudi, Europar funtsen bitartez ere ikaritu daitekela, eta estatuaren parte hartze aktibo bat egongo dela ere, diru jartze horretan. Orduan, estatuaren papera dirua jartzen bada, inbertsio bat egiten bada, zein da, mugarik edo baldintzarik gabeko laguntza bat eskintzea, edo benetan baldintza hori, dirua jartzaren baldintza hori, langileen eskubideen alde bermatzea. Hau da, estatuak ez badu jokatzen paper aktibo bat langileen alde, eta hain zuzen ere, kasu honetan, zaurgarriak direnen alde, ikusi dezakegu nola enpresak inbertsio hemen ez badu egiten beste leku batean egingo duen edo zaurgarritasun hori handitzen den ez baldin badago paper aktibo hori jokoan. Eta beti planteatu daiteke beste eredu lan ereduak, adibidez, kogestioarena, inbertsioetan, adibidez, edo etekinen zati bat gutxienez, lotu horren arabera, esan nahi dut dana, ez da zergatik izan behar beti horrelako gestioa, normalean laguntza publikoekin aurrera taratzen direra, gero etekin batzuk kontrolezinak direna normalean, ez da? Eta noren kalde edo neron lepotan, langileen lepotan. Hori, beste gauza nik uste dut momentu honetan funtsezkoa dena da ze eredu automobilistikoa nahi dugun. Elektrifikazioa, ez dakit noraino ziurtatuta dago inbertsio honen bitartez. Ze ja argi dago ezin dugula egin beste aurreko sistema hori fosilak edo gasolindegiak bitarteko sistema horretatik, ez da? Argi dago etorkizunean sektoreak erronka handiak izango dituela, gaur bertan ere Europar Batasunak, atzokoan Europar Batasunak agindu zuen, ez da, 2035 aurrera, diesel eta gasolina auto gehiago ezin direla salduko Europan, beraz argi ikusten da, ez, nolabaiteko aldaketa ematen ari dela, baina erronka handiak sektorearentzat eta baita ere klima aldaketarekin lotuta, Ferminek esan bezala. Bai, eta Euskal Herrian ikusten badugu zein den industria traktoria izan den horien arte, edo estrategiko izan dena, hor daukagu Mercedes, hor daukagu Iruñean Volkswagen landabeneko plantarekin, uste hori erortzen ari dela, ez, zentzu batean, eta erorketa horrek bultzatzen du trantsizioaren eztabaida, baina trantsizioaren eztabaida ere mugatzen da bakarrik esatera berdina produzituko dugu beste modu batean, eta uste dut erantzun hori dagoeneko desfasatua dagoela, eta honek ez dio bakarrik eragiten Mercedeseko plantari edo landabeneko plantari, honek eragiten dio inguruan dauden enpresa auxiliar edo laguntzaile guztiei, eta hori kontuan hartzen badugu, pak guztia edo familia guztia, enpresa familia guztia kontuan hartzen badugu, ikusi dezakegu nola Euskal Herriko ekonomia momentu honetan oso zaurgarria den etorkizeneko krisi energetikoaren, krisi klimatikoaren galderen aurrean. Hortxe, erronkak ziurrazki beste eztabaida baterako ere aukera ematen duena, baina gai aldatu behar dugu eta memoria demokratikoari buruz ere arituko gara, izan ere Ezkaba eta Lakumbre, jauregiko memoria gune bihurtzea adostu dute EH Bilduk eta Espainiako gobernuak memoria demokratikoaren lege proiektuaren baitan eginiko zuzenketen arira, uztail erdiralderako espero dute bozketa egitea, jasoko dugu informazio guztia jarraian. Akordio bat lortu dugu gobernuarekin, hainbat puntu lortu ditugu, hainbat emendakin sartzea, eta hoien artean bereziki azpimarragarria dena da lortu dugula. Aspaldian eskatzen zen eskaera bat zen, Ezkabako gotorlekua memoria gune bezala izendatuko dela, hitzarmen bat egingo da, elkarlan hitzarmen bat Nafarroako gobernuarekin, eta beste aldetik Donostiako Lakumbre jauregia ere Donostiako udalaren gain geratuko da,
eta ura ere memoriaren gotorleku bezala ere izango da, memoriagune bezala izango da. Biak izango dira eta uste garrantzi berezia dutela eta garrantzia handia dutela gainera Euskal Herrian eta memoria demokratikoa benetan zabala eta inklusiboa izan dedin, gauza hauek ere bide emango dutela horretarako. Zer iruditzen zaizue egindako adostasuna, ze suposatuko du honek? Nik uste dut alde ezberdinak dituela paktatutakoa, esan nahi dut. Nolabait, prontoko erantzuna edo prontoko zera ondorioak eta ere sartu daiteke beste, nik uste dut, estrategia politiko barruaren analizi, beharrezkoa den analizi baten. Argi dago, aspaldiko partez EH Bildu hartutako bidea gauza berria dela, hori edonork ikus dezake, eta zentzu horretan bere Espainiako ezkerreko gobernuaren aliantzarekin bere orain arteko lagunak baino haratago joan dala. Ze badirudi ondino gutxienez gobernuak ez duela lortu duena Euskal Herria Bildurekin, hau da, akordioa Eskerra Republikanarekin. Esan nahi dut, are gehiago, urrats gehiago ematen dituela zentzu honetan Euskal Herria Bildu. Honek, ez dakit noraino, daukaten aliantza taktiko estrategikoa bai benega eta Eskerra Republikanarekin apurtzeko zorian ez dut uste, baina Kataluniatik orain arte adostasun minimo bat zegoela, baina aspaldiko partez, batez ere Katalangate gertatu zenetik ona, horren lotura estua gero eta hauskorragoa dela gutxienez esan daiteke hori alde batetik. Gero Euskal hiru probintzietako edo hegoaldeko politikari begira nik uste dut oso importantea da, ze argi dago Euskal Herria Bilduk aurrera eramaten duen estrategia da Podemosen esparru politikoa jan, eta ez soilik esparru politiko hori jan ikusi denez azkenengo emaitzekin batera, baita ere bere estrategia alternatiba osoa, sendo bat eta zabala PNV-ren aurrean gero eta urratsak ematen direla. Hemen galdera asko gauza berria denez agertzen direla. Lehenengoa, hautesleek ulertuko dute ematen den zera politika berri hori, ala askotan gertatzen den bezala nahiago izango dute horrelako politika orain arte eraman duen hau da PNV eta ez fotokopiaren papera, hori alde batetik. Bestetik ulertu egingo du Ezker Abertzalearen paper nolabaiteko rupturista izandakoa reformarekin orain bider berriko kapen hori ulertuko du jendea eta aurrera egingo duela EH Bilduko zera politikariek pentsatzen duten bezala, nik uste dut gutxienez bi galdera horiek, eta gero nahi baduzue sartuko gara akordio zehatz horietan, ezta? Baina nik uste dut hori baino garrantzitsuagoa da ondorio politikoen emaitza, ezta? Ni guztiz ados, ez diot balioak endu nahi lortutakoari, zazkenean egia da simbolismo oso handia daukala, baina implikazio praktiko bat izango du ekimen edo erabaki horrek. Baina ez dut hausnarketa egin behar dela beste termino batean, eta termino hori da, EH Bildu eta gobernuaren arteko harreman hori nolakoa den, eta Fermiko oso ondo azaldu du, baina uste dut beste elementua dagoela, eta elementu hori da timina. Inglesez esaten den timina edo denboren kudeaketa. Eta egia da Kataluniakoa gertatu zela, eta ordutik nolabaiteko bi estrategia ezberdin daudela kongresuan momentu honetan indar independentisten artean, baina kontuan izan behar dugu, gobernua momentu honetan, aste honetan, azken bi astetan, ze egoeran dagoen. Eta egoera hori da NATOko goi bilera. Bi edo hiru. NATOko goi bilera, eta
Melillako krisi guztia. Eta uste dut, timing hori, akordioen borondate H Bildutik oso argi dago, baina timina gobernuak erabiltzen duela askotan. Ze krisi bat dagoenean, ia beti flotagailu bezala agertzen dira horrelako akordioak. Eta uste dut, nahiz eta implikazio komunikatibo handirik ez duen izan, baina bai Euskal Herrian uste dut, akordio hau momentu honetan ateratzeak, nolabait gobernuaren alde jokatzen duela krisi hori baretzeko edo behintzat fokoa ere beste leku batzuetan jartzeko. Orduan, esan duguna ez, edukia garrantzitsua da, akordioaren analisiare garrantzitsua da, baina taimina ere aztertu behar da ez da lehen aldia, eta uste dut ez dela azkeneko aldia izango, horrelako krisi baten aurrean, horrelako akordioak plazaratzen direla. Bai, oso interesgarria da zuk planteatzen duzuna. Baina nik ez dakit noraino H Bilduk bat egin duela teimin horrekin, esan nahi dut. Ikusita Melillan gertatutakoa, otanekin gertatzen ari den momentu honetan bertan Madrilen, nik uste dut, bai batak eta bai besteak ez dakit zein gehiago, baina teorian eskerreko gobernu baterako krisi larrian sartu izan duela. Eta krisi horren aurrean nik uste dut H Bilduk egiten duen irakurketarekin da hobeto zera al menos malo etor daitekena, baino ikusita gero timing horretan zer gertatu den orain gutxi Andaluzian, ezta? Eta argi dago erosionatu ditu Melillakoak eta otaneko goi-bilera honek gobernuko sinesgarritasun, eskerreko sinesgarritasuna, eta abstentzioa ugaritzeko hurrengo hauteskundetan eskerreko sektoren artean oso gauza gerta daiteken gauza gutxienez bada, ezta? Aipatu zuen atoko goi-bilera hori gaurkoan Madrilen hasi dutena, 30 estatu elkartu dira bertan, eta datozen hamarkadetako estrategia adosten ari dira bertan. Besteak beste hartuko dituzten neurrien iragarpena ere egin dute, defentsan inbertsioa handitzea, Errusiaren mugan dauden herrialdetan milaka tropak alerta gorenean jartzea, beraz testuinguru honetan Ukrainako gerra hasi zenetik 4 hilabetera eta munduko korrelazioak aldatzen ari diren testuinguru honetan garrantzi berezi hartzen duen goi-bilera da. Asier Blas, EHUko zuzenbide politikoko irakaslea izan dugu gaur gurean, eta irakurketa hau egin du. Ikusten ari garena, blokea kohesionatzea, eta egun dauden gatazka militarretan, ahots bakarrarekin aritzea, ezta? Alde horretatik, egun zenbait gatazka azkagun, importantena dudari gabe Errusia eta Ukraina arteko gerra da, baina etorkizunen etorriko direnen zoritxarrez, badirudi etorriko diren horietarako kohesioa bilatzen ari dira eta ahots bakarra lotzen ari dira. Hortxe beraren irakurketa oroan, esaldi bakar batean ia ezandakoa, baina nahiko ongi laburbilduta. Ez da nola ikusten duzu zuek goi-bilera horretan ontzen ari direna? Nik uste dut gaudela gerra hotzetik ona NATOren goi-bilera garrantzitsuenean. Ze uste dut bi implikazio dituela eta hau esan dute. Alde batetik, Errusia etxai gisa katalogatzen da. 2010 arte aliantzarako kide bezala ere katalogatzen zen NATOren paperetan edo informetan, momentu honetan, gerra ireki badaukagu eta Errusia aurkaritzat jotzen da, hori argi dago, baina badago beste erabaki bat, eta hori guztiz estrategikoa da, eta da epe ertainera Txina erronka bezala jartzen dela NATOrentzat, eta hori da aldaketa kualitatibo bat. 2001an NATO zentratu zen gehien bat terrorismoaren kontrako gerran, eta horrein dako paradigma aldaketa guztia, dela Txinaren kontrako gerra hori. Guztiz gertatuta dagoena Ukrainako gerrarekin eta Rusaren aurkako politikekin ere, ez da? Bai, Mikelek esan duen bezala, da gerra hotzetik ona munduari begira erronka nagusietako bat, seguru. Niri zenbait gauzetan gogora ekartzen didala lehenengo mundu gerraren aurreko garaietan, ez da? Zelan fronteak gero eta kohesionatuagoak, gero eta zerakide gehiago bilatzen direla, gero eta hortzak zorrotzagoak eta zorrosten hastea. Diferentzia txiki bat, edo txikia baino, importantea bai ikusten dio dela, eta da, garai hartan ez bezala, orain enfrentamentoa ez da bipolarra,
segurazki hiru polarra baizik. Edo gutxienez, zalantza estrategia aldean, estrategia militar aldean ari gara ikuspuntu honetatik, zein izango den hemendik aurrera Errusiaren papera. Esan nahi dut, Errusiak oso klabea dauka zelan atarako den krisi honetatik, krisi edo gerra honetatik edo inbasio honetatik. Ahulduta ataratzen bada, ze polora murgilduko da Txina aldera edo OTAN aldera nolabait esateko, hori alde batetik. Garaile ateratzen bada, agian multipolarra bihurtuko denez egoera internazionala, gerra gehiago, movimentu gehiago izateko arriskua agian epeldu daitekela. Nik uste dut, dena den barnealdeari begira, ikusita que el gobierno más progresista de la historia badauka bere muinean, bere erdigunean, hau da Madril, horrelako militarismoaren aldeko despliege izugarria, lehen aipatugun moduan ez da oso, nola esateko, lagungarria, ez da. Eta nola geratzen diren, hori eskerreko, hori pazifismoaren deiakoin ez urte asko, eta nik uste dut horren sinesgarritasuna bilera honetatik oso ikututa ateratzen dela gutxienez. Gero beste derivada batzurekin batera, ez da? Bai, aipatzen da ezkerraren zati batetik, NATOren inguruko lan ideologikoa, eztabaida ideologikoa ezin dela eman. Eta NATOk esan du momentu honetan, bere momentu estrategikoenean dagoela gerra hotzetik orduan. Ezin bada eztabaida hori eman, edo behintzat eztabaida hori ez bada irekitzen ezkerrean, ez bada kuestionatzen, nik uste dut, krisi politiko batera goazela eta krisi ideologiko batera goazela. Eta erantzun ideologiko horik ez ematea biztanleriari ditugun inkogniten aurrean uste dut sekulako akatsa dela. Esaten zenuen nolabait munduaren birkonposizio batera goazela. Eta hor badago eztabaida oso interesgarri bat eta askotan hitz egin dugu mahai honetan. Eta hain zuzen ere, El Paiseko gaurko editorialak horren inguruan hitz egiten du eta da. Ze puntura arte, Europar Batasunak, Europak izan behar duen estrategia bat propioa, arlo militar, ekonomiko eta politikoan munduaren birkonposizio horretan. Badaude ahots batzuk esaten dutenak, NATO indartzeak esan nahi duela Europar Batasuna indartzea, eta Europar Batasunak bere eztabaidak NATOren barruan eman behar dituela, hori da El Paisek gaur ekartzen duena, baina badago beste posizio bat, eta da, geroz eta garrantzitsuagoa eta indartsuagoa izan NATO, orduan eta ahulagoa da Europar Batasuna bere plantamendu propioetan. Eta pasaden astean inkesta bat atera zen Europar Batasunetik eta galdetzen zitzaion Europako biztanleriari ea ze jarrera zeukan gerraren inguruan. Eta gehiengo batek, batez ere Frantzia, Italia eta Alemanian esaten zuen su-etenaren alde zegoela, eta Putinekin bakearen alde zegoela. Eta momentu honetan NATO planteatzen ari dena justu kontrakoa da. Da, 300.000 pertsona bidaltzea Europa ekialdeko mugetara, eta indartzen zuzen ere enfrentamendu hori orduan. Ikusi ezakegun nola, naiz eta lan ideologiko hori ez egin ezkerrean partetik, Europako gehiengo batek, biztanleriaren gehiengo batek, NATO arriskutzat hartzen duen. Ez hainbeste NATOren kontrako posizio ideologizatu badagoelako, baizik eta ikusten duelako bere bizi baldintzetan, bai afera politikoan, energetikoan, krisi humanitarioetan, NATOk bere kontra jokatzen duen. Orduan, uste dut hori dela eman behar den eztabaida. Baina, Zerblasek ere komentatzen zuen, ezta? Bilera horretan ez direla egongo gerra nola amaitu eztabaidatzen, baizik eta gerra nola egin erabakitzen ariko direla, eta gurera etorrita, ez lurrera etorrita, herritarren gain zenolako politikak espero beharko ditugun hemendik aurrera, ez mugen militarizazio handiagoa, fronteren blindajea, zenolako gizarte motatara eramaten ari gaitu. Nik uste dut Ukrainiako gerrak demostratzen duena, zuk aipatutakoaren aurrean, interesak Europar Batasunaren kontrako gerra bat dela, hori argi dagoela, ondorio txarrenak Europa jasaten ditu, argi eta garbi, eta horregatik segurazki populazioaren zuk aipatutakoaren erantzuna, ez da? Eta abantaila guztiak OTANeko buruzagi nagusia eta denok badakigu zein den, esan nahi dut, agian ondorio ekonomiko larrienak kenduta esan nahi dut inflazioarena,
hori suposatuta hori larria baldin bada ekonomia kapitalista tarako, ni zalantzak ditut, zentsu horretan, baina esan edut, beste guztiak, Europan jasaten ari dan, alde txarrenak, beraz nork inposatzen du bere politikan aton barri dauz, zentzuk dira interesak, ez da? Eta nik aurrekoari bueltatuz, deigarria da NATO honen hain garrantzitsua den bilar honen aurrean, zenbat manifestazio egin dugu gure kaleetan, nik ez dut bat ere ezagutu, esan nahi dut, eta hori bai da, zelan barneratzen ari gara fronteen politika hori gauza nolabait Finlandian eta Suedian gertatu den bezala nolabait el mal menor konsideratuta, ez da? Eta nik uste dut oso larria da, ze denok dakigu Ukrainiako gerra saihesteko gauza izan dela, esan nahi dut, neurri handi batean bultzatu duena gerra izan da NATOk, bultzatuta hori horrelako bitartekaritza lanak egin gabe edo bermeak eman gabe Putini, ez da? Niretzat oso larria dela gertatzen ari den Madrilen momentu honetan, ez da? Mikel, amaitzeko. Bai, bakarrik esatea, eta atzera bueltatuz, eta horreko gaira bueltatuz, esan dugu gobernuak bi krisi pairatu dituela, edo bi krisietan dagoela, eta da NATO eta Melillako kasuistika guztia, baina esan behar da, bi horiek ez direla banatu, biak eskutik doazela. NATO 2010-etik migrazioa mehatxu bezala hartzen du. Eta hain zuzen ere, Espainia bultzatua izan da, Alemania eta Estatu Batuen partetik Marrokesekin akordioari egitera. Eta Marrokesekin egin zuen akordioak inplikatzen du migrazioaren kontrola geroz eta larriagoa eta indartsuagoa izango dela. Eta ondorioak hemen ditugu. Ez dakitzen bat hildako eta gainera argitu gabeko kasuak. Eta NATOk ere uste du maniobrak hasiko direla egiten Marokorekin batera, esan nahi dut. Ikusiko dugu goi bilera honetatik zer ateratzen den. Eskerrik asko beste behin gurean izateagatik Mikel Alvarez eta Fermin Rubiralta. Eta jarraian eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan.